Seguro zaude? Zertaz? Esaten izan hortagaz. Zaila gaitezek, hilabete bat eta gitzu. Zu izurde eta ni itxasaldi. Itxasaldiak ez daukituenen, niretzat dira eta. Gaine. Kolon bitarteko. Ez da pentsatu ere. Zer ba, barregarria? Joatekotan niko. Ez dut esan pentsatzeko? Bai, baina... Berehala joan behar duen. Nondi gatoru zen? Nik ez dut zeigatzen. Hau bere lekoa guztera da. Utzi, Mikelek eramatu dut, hori behintzat da izan. Lasai, momentu bat jo ez da. Zurek iritzen behar dut. Mikel, eramatuz. Zer gertatzen da? Zer gertatu daiteke? Zer gertatu da? Personaje honek dauka bere bizitzan gertatu zaion, gertakari batengatik min handia barruan. Baina lortu nolabait superbibantzia kontu batengatik lortu maskara bat sortzea, gogortasun maskara bat. Eta bere lana da hori ez, da Igirilikoko zuzendaria da eta kudeatzen du hemen gertatzen den guztia. Baina begirale honek ume batekin izan duen jarreragatik sortzen den Carlosek esan duen bezala alarmismo horren aurrean berak nahi du zalantza argitu eta lortzen duena da guztiz kontrakoa, gero eta zalantza handiagoa dauka, ez? Ze konturatzen da berez inkonstienteki egindako zerbait agian ez dela hain inusentea. Eta hor dauka, ez? Azkenean importanteena da personaje honetan ez zalantza hori, ez? Nola ora guztiaren zehar saiatzen den zalantza hori argitzen eta ez du lortzen argitzea. Eta gurasoek hartzen duten opzioa dela gertatutako horren kontra borrokatzea modu baten, berak ere hartzen du, ez, azkenean erabaki hori. Baina ulertzen du beste personaje horrek egin duen hori inkonstiente izan dela eta ez duela kalterik egin nahi izan. Eta guztiet, konpasio puntu bat ere badaukala eta importantea dela personajearen konstrukzioan edo. Nire personaje da Iñaki, eta bera akusatzen dabe ume horri mozu bat emotiaz. Nire erakargarria egiten jate personaje hau, batez beha, personaje oso libre bat dalako, nahi dauena, eta gaur egun zaila da, hori, nahi dauena egiten dau, bere barruek entzuten, eta hori gaur egun zaila da, olako personak lortzia. Erakargarria zan testu hau, beldurreri buruz hitz egiten dalako. Beldurrez bizi gara, beldurrez ezigaitue eta beldurrez jarduten dugu. Eta testua oso erreza izan zen, oso ondo idatzita dau eta beldur honek oso harin eta oso era errezien azaleratzen dauz. Orduan nik uste dut antzerkiak bai izin bedeuela arma bat, gaur egungo egoera azaleratzeko orduan zehobe beldurreri buruz hitz egitie baino hainbeste beldurrez josita bizigaren panorama honetan, ezta? Eta placer bat, bebai testu bat euskeraz Arriagan eiteko aukera izetia. Benetan guretzat horre badalako eta kostetan dauelako askotan ona etortiek euskeraz eitera. Eta eraberien testua, benetan katalanez idatzita egon, galizierara, euskerara, eta pasetiek, benetan niretzat berezia egiten dago aukera hau. Zehurbil gauz eta nik uste dut sormen propioek bai, euskeraz, baina, zabalik egon bigarela bai, inguruen dugu guzen kulturetara, eta benetan horrek gure egin, eta zebilurre hemen dau, Katalunian dau, eta nik uste gaur egun zoritxarrez leku danetan dagoela, ez da.